Iruñeko seme-alabak! Viva San Fermín! Hola San Fermín! Aurten bai, festa amabiak puntu-puntuan eta istiluri gabe hasi da iragarpenak apurtuz, ez du euririk egin. Suziria aireratu ondoren emozioari ezin utsirik zegoen Mikel Martinez Iruñeko Gurutze Gorriko presidentea. Ezin dut deskribitu, pasada bat da. Bilduri zegokion aurten orea, baina Gurutze Gorriak 150 urte betetzen dituela eta Enrique Maia alkateak erakunde honetako ordezkari baten esku uztea erabaki du. Que vengan, todos los que quieran pasarlo bien, que se animen a venir a Pamplona. Eraso sexistei aurre egiteko udalak segurtasun dispositibo berezia jarri du martxan gaurko ekitaldirako. Foru eta udal poliziek zaintza areagotu dute. Diako postuan ere lana izan dute, ez da zauritu larririk izan artatu dituzten gehienek, kolpeak eta zauri txikiak zituzten.